2019arekin Nafarroako ikastolen elkartea lan dabil aurre matrikula kanpaina prestatzen. Horri buruz hitz egingo dugu gaur Josu Reparazekin, Nieko zuzendaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon zuei ere. Zer modu zaude? Oso ongi, primeran, urte berriaren ilusio horrekin, hemen buru belarri. Bai, hori esan bezala lan mordoa, ez? Pentsatzen dut. Bai, nik uste dut ikastoleen mugimenduak ez duela etenik, gara oso inkonformistak gure ADN-ean sartuta daukagun ezaugarri horrekin, eta naiz eta orain aurre inskripzio kanpaina honen atarian egon, garbi dago ikastolok ez dugula gure lana mugatzen egun hauetara, ez? Urte osoko jarduna dela gurea. Bai, eta beti hobetze aldera. Hori da, esan dizut, garela inkonformistak eta ikastoletan beti saiatzen gara hezkuntza eraldatzen. Gure aurtengo leloak ere hori islatzen du, ez? Nolabait hezkuntza eraldatzen ari garela eta etengabe ari gara prestatzen gure neskamutilak, gure ikasleak, tokatuko zaien gizarte honetan modurik egokienean molda daitezen. Hezkuntza eraldatzen izan da leloa 2 urte jarraian eta aurten aldatu eginda elkarrekin hori. Konta iguzu? Bai, hitz horrek elkarrekin hezkuntza eraldatzen, nik uste dut gure izaerak biltzen dituen ezaugarriak islatzen dituela, ez? Elkarrekin, hori da, elkarrekin familiak, elkarrekin ikasleak, elkarrekin irakasleak, elkarrekin langilez irakasleak, nik uste dut ikastoletan komunitate bat osatzen dugula pertsona guzti hauek, orduan guztion artean ari gara hezkuntza eraldatzen, eta guztion artean ari gara diseinatzen zenolako ikasleak ezin ditugun etorkizunean, eta hori ez dadila izan besterik gabe holako intentzioen deklarazio hutsa baizik eta jar gaitezen ikastolan umeak sartzen diren momentutik horretara begira lanean, ez? 3 urtetatik hasi edo lehenagotik eta 16 urte edo 18 urte bitartean goazen aipatu ditugun ezaugarri horiek lortzera eta denok batera, ez? Eta denok dagokigun esparrutik eta dagokigun eremutik jarriko ditugu gure indarrak hori lortu ahal izateko. Bai, eta beti errealitate berrietara moldatzen, ez? Hori da, hezkuntzak nik uste dut dituela, ez? Epe luzeko traiektuak behar dituela, baina etengabe egon behar dugu begira gizartean ematen diren aldaketetara. Eta gaur egungo aldaketa importanten bat hori da, ez? Ez ditugula ezin nahi bakarrik ezagutzaz betetako pertsonak, nahi ditugula, ezagutza duten pertsonak, baina nahi dugu baita ere beraien identitatea ongi garatuta daukaten pertsonak, nahi ditugu ere gizartean ongi bizitzen egiten pertsonak, ez elkarrekin eragiten, nahi ditugu pertsona baita ere sortzaileak eta guzti hori noski, nik uste dut egiten dela ahalegin handiarekin, baina beti ere egokituz gizarteak eskaintzen dituen behar berrietara. Eta helburu horiek lortzeko nola diseinatzen dituzue edukiak edo prozedurak? Ikastolok betetzen dugu Nafarroako gobernuak ezartzen duen kurrikulum arlo desberdinetan, baina horretaz gain gure izaera kooperatibo horrek eta gure autonomia horrek baimentzen digun nolabait gure hezkuntz eredu propioa izatera. Orduan, hezkuntz eredu propio horretan ikastolok badaukagu abantaila bat eta da gure ikasmaterialak, gure arlo desberdinetan, matematikan, ingurunean erabiltzen diren testoliburuak ikastolak bertan sortzen ditugula. Eta baita ere gure planteamendu metodologikoak, hau da, nahi ditugu ikasle kompetenteak izan arlo desberdinetan, ezaugarriak jasotzen ditugu gure testoliburuetan, eta gero honekin lotuta eta oso garrantzitsua da formazio planak, ez? Ikastoletako irakasleek baituzte formazio planak arlo desberdinetan, erronka berri hauei, material berri hauei, eraginkortasunez aurre egin ahal izateko. Eta beti daude pentsatuta noski ikasleen garapenean. Eta gero familiak ez ditugu inoiz ahazten, familiak dira Nafarroako ikastoletako kooperatibistak eta beraien formazioa, beraiekin komunikazioa etengabe lantzen den zerbait da. Orduan, horiek dira gure ardatzak, ez? Hezkuntz komunitatea osatzen dugun pertsona guztiek izan
izatea bere tokia, bere espazioa eta bere garapenerako aukera. Eta aldi berean, zentro bakoitzak badu autonomia, ez? Hori egokitzeko bertako ezaugarrietara. Bai, ikastola guztiak, Nafarroan dauden 15 ikastolak, ikastolen elkarteko bazkide dira. Ikastolen elkartetik sustatzen dira hainbat proiektu, hainbat proposamen, baina gero ikastola bakoitza bere egiten ditu, eta diozun bezala oso garrantzitsua da, ikastola bakoitzak, gainera Nafarroan ainarintza izanik ditu bere ezaugarri propioak, batzuk dira oso ikastola txikiak, eta daude eremu oso erdaldunetan, beste batzuk dira ikastola handiagoak, eta daude beste eremu batzuetan egokitzen da bere errealitatera. Eta hori da beti gure leloa, ez? Gure errealitatetik mundura. Orduan, uste dut, importantea dela norberaren sustraiak, norberaren ingurua ondo ezagutzea, eta hortik, izatea besoak zabalik, mundu osora eta gure ikaslea prestatzea baita ere, hori ez, munduko biztanle izatera. Zer nolako ikasturtea prestatzen ari zarete? Gure ikasturteak beti dituzte hori ez, formazio plan berriak, materialgintza berriak, beti ditugu erronka berriak gure artean, ez, momentu honetan ari gara baita ere, eta hori da erronka berri bat ikastolen digitalizazio plan berri bati aurre egiten, Europako jarraibideei jarraituz, beti gaude baita ere, ezagitez gure proiektuak Europarekin partekatzen eta guk jasotzen ditugu baita ere Europan ematen diren hainbat tendentzia. Momentu honetan Nafarroko ikastolen elkartea ari da baita ere herrialde ezberdinekin proiektuak aurrera garatzen. Jarraitzen dugu jazarpenaren kontrako Kiba izeneko proiektua sustatzen. Aurten iritsiko da lehenengo aldiz DBH-ko taldeetara. Azkeneko 3 urteetan arrakasta handiz garatu da lehen hezkuntzan. Eta esaten dut arrakasta handiz, ze ja baditugu datuak, Finlandiatik bidalita, eta gure ikastoletan jazarpen egoerek nabarmen egin dute bera programa ezarri ondoren. Eta aurten, diodan bezala, ja euskaratu dira unitateak, euskaratu dira baliabideak, eta orain, urtarrilean, aste honetan hain zuzen ere, hasiko dira DBH-ko ikasleak proiektu hau garatzen. Orduan, nik uste dut hori ez, ikastoletan arloak, edo esan genezake ez, arlo instrumental horietaz aparte, pertsonen emozioak, pertsonen ongizatea, gatazkak modu paketsuan konpontzeko aleginean, eta horretarako proiektu berriak ezartzen, jartzen dugula etengabe gure alegina. Eta aurre matrikula kanpaina datorren ikasturte horretan parte hartzeko otsailean gauzatuko da? Hori da, aurten departamentuak ezarri ditu datak, otsailaren 4tik 8-ra, beraz, aste horretan zehar, familia guztiek, seme-alabak, adinotako seme-alabak dituzen familia guztiek, beraien aukerak, beraien itxaropenak hobekien beteko dituen ikastetxea aukeratzeko astea izango dute. Esan duzun moduan, familiak bere garrantzia duelako, zati garrantzitsu bat da eskola komunidade horretan, hezkuntzan. Bai, guk ez dugu ulertzen inola ere hezkuntza familiari gabe, eta beti aipatzen dut ez, ikastolen ezaugarri propio bat da, ze ikastolak dira kooperatibak, sortuta daude herritik eta herriarentzat egiten dugu lan, eta herri hori familiek osatzen dute, eta familia horiek dira nolabait bere seme-alabentzako izan nahi duten heziketan mota aukeratzen duten pertsonak, eta beraz guretzako oso oinarri garrantzitsua da. Eta aldatu egin alda edo aldatuko da matrikulazio prozesua? Ez, printzipioz jarraitzen da aurreko urteetako prozedura berdinarekin. Familia bakoitzak eraman dezake aurreskripzio bakar bat lehenengo aukeran egiten duen ikastetxera edo ikastolara, eta hor bertan ezarriko ditu, hori ez, urrun ez urrun, zeintzuk dirateken bere urrengo aukerak. Orduan alde horretatik ez da aldatu, nahiz da momentu oraindik ez dakigun departamentuak harrera prozesu horretan, baremoan aldaketaren bat emango duen edo ez.
Orduan, informazio guztia zuen webgunean pentsatzen dute aurkitu dezakete, orain, hori sakondu nahi baldin badute gehiago edo... Bai, ikastolen elkarteko webgunea dago eguneratuta, eta diozun bezala aurtengo kanpainako irudiak eta leloak biltzen dira, baina gero nik uste dut garrantzitsuena dela 15 ikastola hauetako ateak beti daude irekita, eta familiek bakarka ere badute aukera bertara hurbiltzeko dituzten zalantzak, kezkak mahai gainean jartzeko, eta baita ere, nola ez, ikastetxe horrek eskaintzen dituen aukerak, proposamenak ezagutzeko. Gainera, momentu honetan eta haur hezkuntzan bereziki, eraldaketa prozesu garrantzitsu bat ematen ari da, eta nik uste dut ikastoletara hurbiltzen direnak ikusi dituztela espazio erabat gaurkotuak, espazio erabat berrituak. Eta espazioik ez dira besterik gabe moda kontu bat edo estetika kontu bat, ez? Erantzuten diote haur hezkuntza ulertzeko modu bati, beraz, aukera ezin hobea baita ere haur hezkuntzan ditugun espazioak eta espazioei lotuta ditugun planteamendu hezitzaileak ezagutzeko. Arkitektura esan nahi duzu? Bai, arkitektura momentu honetan toki garrantzitsua betetzen du. Gure gelak ja ez dira tradizionalak ezagutu ditugun gela estanko horiek horma zinguratuta, espazio irekiak sortzen dira eta ikasleek ere transito librean ibiltzeko aukera handia dituzte. Hau da, 2 urteko ume batek, berak hala nahi badu, joan daiteke 4 urteko umeak dauden espazioetara dagoelako aukera malgutasunez umeak bere interesen arabera txoko desberdinak edo aukera ezberdina baita ere esploratzeko. Eta orduan, planteamendu hezitzaile honek badauka baita ere lotura handia espazioekin, ez? Orain gure autua horiek dira, espazio irekiak, malguak, oso espazio bersatilak, aukera zabalak ematen dituztenak, esperientzia ezberdinak burutzeko, eta nola ez, baita ere, espazio horietan familiek badute bere presentzia, ez? Ari gara haur hezkuntzan izeneko proiektu berri bat sustatzen, eta proiektu horren baitan ikasleek konfidantzaz bizitzea bere lehenengo egun, aste, hilabetetan eta urteetan bere ikastolako esperientzia horretan, familiak ere badute aukera hor, ikasleak hala eskatzen badu, egoteko eta bizitzeko gelan egotearen esperientzia hori baita ere zuzenean. Eta hau esperimentatu eginda, erantzuna ikusi eginda? Bai, garbi dago, ez dugula hau ikastolo bakarrik sortu, izan dugu begirada jarri eta planteamendu pedagogiko ezberdinetan, bizitatu dugu ikastetxe ezberdinak Europan zehar eta baita ere Estatu Espainolean, eta orduan baita ere, esan dutez, eraikuntzak arkitektonikoki doitzeko moduan, irakasleen formazioa emateko moduan, izan dugu beti ere, hori ez, arrakastatsuak izan diren planteamendutan kokatuta. Eta garbi dago, momentu honetan eta familiek ere horrela bizi dute, haur hezkuntzako esperientzia da oso esperientzia positiboa, eta dago lotuta baita ere ume bakoitzak dituen interesekin eta dituen inteligentzia ezberdinekin eta horien garapenarekin. Orduan bakoitzak noski bere zaletasunak, bere benetako dituen gaitasun horiek ere modu naturalagoan garatzeko aukera eskaintzen diote gaur egungo planteamendu hauek. Tratu pertsonalizatua orduan? Nik uste dut hori ikastola guztietan baloratua izan den zerbait dela beti, pasatu direnean satisfazio inkestak, nik uste dut familiek hori asko baloratzen dutela. Ez dagoen harreman zuzena familia eta ikastetxearekin, eta ikastetxearekin diodanean da bertan dauden profesionalekin, eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Ume bakoitzaren, neska, mutil, gazte bakoitzaren bizitza akademikoa jarraitzea modu koherente batetan eta horrela modu partekatu batetan familia eta ikastola. Eta gero, interesgarria da ere, aipatu egin duzuna, beste zentro eredugarriak izan daitezken beste batzuekin hori harremana dagoela, ez? Eta harreman aberasgarriak sortzen direla, ez? Bai, hori guretzako garrantzitsua adibidez, Kiba aipatu den proiektu hau, jazarpenaren kontrako programa hau,
Finlandiatik ekarria da. Finlandian, jarri zuten mai gainean zuten kezka jazarpenarekin, uste dugulako bai beraiek eta bai guk ere onartezina dela 21. mendean, ez? Bakoitzak dituen ezaugarri batzuengatik jazarpena bizi ahal edo behar izatea, eta orduan ikusi genuen beraiek garatutako programa hori eta aurrera eramandako programa hori geletan arrakastaz eta ikusita beraien jazarpen egoerek egin zutela nabarmen bera datuekin eta hori zegoela kontrastatuta, orduan jarri genituen gure begiak ere programa horretan. Orduan ikusi dugu beraientzat arrakastatxoa izan dena guretzat ere izaten ari dela. Orduan beti ditugu begiak jarrita, bai, ez bakarrik hemen gure inguruan, baizik eta hemendik kanpo ere ematen diren esperientzia positibotan. Esperientzia horiek izan daitezke maila arkitektonikoan, izan daitezke programa hezitzaile zehatzetan, orduan nik uste dut hori importantea dela ikustea, ez? Ze denok dugu zer ikasia besteengandik, eta hori bai, hori horretarako importantea da profesional guztiak, irakasle guztiak, sentiberatasunez begiratzea gai horiek ongi ezagutzea eta izatea formazio zabala arrakastaz burutu ahal izateko. Orduan, gure ahaleginak beti hor zentratzen dira, ez? Profesionalen formazioan eta nolabait hori, ez? Programa horiek arrakastaz eramateko baliabideak jartzean. Hori, norabide berean joateko etengabeko formakuntza jasotzen dutela. Hori da, bai. Ez zaigu interesatzen horrela, ez? Norberak bere gustoko interesena berako formazioa, baizik eta formazio bat bideratuta gure ikastoletan lortu hezi nahi ditugun ikasle horien arabera baizik. 2019 orduan itxura ona du, ez, urteak? Bai, hori urtea hasia berri dugu, ilusioz, eta egia da, aipatu ditudan proiektu hauetako asko ere berriak direla, eta orduan proiektu berriek beti sortzen dute hori, ez, ilusio hori, eta baita ere, hori, ez, lan egiteko behar hori, arrakastaz aurrera eraman ahal izateko. Birgogoratu dezagun datak? Hori, esan bezala, otsailaren 4tik 8ra, iraman behar dituzte familiak ja aurre inskripzioak beteta, beraiek lehenengo aukeran egiten duten ikastolara. Ederki, mila esker Josu gaur ere gurekin egoteagatik. Mila esker zuei, plazer handia da beti. Hurrengora arte. Ados, osongi.